Aurtengo gaia aniztasunak aberastu egiten gaitu da. Aniztasunaren inguruan landu beharreko iragarkia da. Egin behar dana, 30 segundu bitartekoa, lanak aurkezteko epia amaitzen da apirilaren 26an, eta gero zabalduko da tarte bat publikoak bozkatzeko. Publikoak internet bidez bozkatu dezake gustoko duen lanari. Eta gero, maiatzaren 11an egingo dugu sari banaketa ekitaldia Aretxabaletan. Orduan, adi egon, publikoak bozkatu ahal izango daudelako. Euspot.eus webunean ikusi ahal izango dituzue jaso ditugun spot guztiak, eta gehien gustatzen zaizuenari botoa eman. Eta horixe besterik ez, animatu, aurtengo gaia garrantzitsua da, aldarrikatzeko aukera eman dezake Euspotek, beraz, sortzaileak izan, jorratu ikusentzunezkoak eta disfrutatu Euspotekin.